beti ikusten zaitugu eh, mikrofonoaren alde errazean. Baina, hausartuko az, azinateke ni izatea eta zu elkarrizketatu da? Uf, bai, igual eh? Mm, bueno, venga, vale, oso ondo. Venga, toriz, duke egin elkarrizketa. <laughs> Nola bururatu zitzaizun kazetaritza munduan sartzea? Nolakoak izan ziren hasierak zer egiten hasi ziren? Bueno, e, nire hasiera izan zen e, saioan, kastin bat egin zidatelako, eta horren bitartez sartu nintzen pixka bat elbistaren munduan, eta horren ondoren, bueno, ba, ja urtero saio ezberdin bat egin izan dut, eta azkeneko hiru urteetan sutan blaien parte hartu izan dut, eta hor pixka bat, bai, igual kazetaritzaren e, arloan murgildu naizela, aukera izan detelako, bueno, jende ezberdinei elkarrezketak egiteko, E, pixka bat editatze mundua murgiltzeko, uh -huh. eta baita erreportari lanak egiteko. Vale. <laughs> Erreportaje eta elkarrizketa asko egin dituzu. Kontatuko alzen iguke bereziki gogoratzen duzun bat? Bueno, egia da, memoria txarra izan arren gehiena gogoratzen ditu dela, gehien bat gero ondoren bideo guztioie gure webgunean, uh -huh. sutanblai.com entzintzilikatzen ditugulako, eta orduan ikusteko aukera dugunez, ba, bueno, ez ditut hain errazazten, baino Baina, bueno, anekdotak pila bat ditugu, gehienetan gaztetxoekin, ba, bueno, zu, ez delako gazteekin bai. grabatzen dugulako eta oso divertigarriak direlako. Mm -hmm. Baina horrela bat esatea harren, ba, bueno, ba, behin parapente egin genuen, e, beste behin abionetan ibili gina, ba, bueno, horrelako emozio asko Bye. Bai. erreportajea ba, ba, gehiago goratzen ditut. Egin duzun elkarrizketa edo erreportajerik zaiena? Bueno, zailak, zailak, e, eh, denak dira. <laughs> De reportaje bat yeah. Nice. asia urritika, bueno, ba, jendeari esplikatu bar diozu, <laughs> behar diozu, zer egin behar zer zerrez, azkenean, bi iru ordu inguru kograbaketak grabaketak izaten dira. Orduan, hasieran zailak dira, baina gero jendeak azkenean arrastasuna izaten du, eta naiz eta ez egon oituta kamera aurrean Bye. egotea ez azkenean, dena ateratzen da ondo, erreportaje amaitu eta amaiketako egitea joten gera, ariz eta urkorekin, eta dena perfecto ateratzen da azkenean. E, zer, iruditzen hidur, zaizu beti oiuka eta jendearen bizitzan sartzen diren programa horiek? Bueno, azkenean jendeak ikusten baldin baditu, ba, beti existituko dira. Gure aukera da, ikustea, edo ez, ez da? Baina egia da, igual, orentxe bertan gaudela mm, pixka desfasatuta ja, ez da? Duh. Duh. Eta guk aldatu behar dugu hori, ez da? Ba, programa zaldatzen eta eta gure aukera denez guk nahi dugun bitartean hor egongo dira beraz. Ba, kasetari izango ez bazina, zer egitea gustatuko litzaizuke? Bueno. <laughs> ba, gauza asko zeni nahiko saltzera naiz eta gauza askotan ondo moldatzen naiz, esan nahi dut. E, lan egin izan dut taberna batean, e, familian jatetxe badugu berez zerbitzen ere, etxeko lanak egiten ondo moldatzen naiz, e, ez dakit, egia esan, ez dut inoiz planteatu baino, bueno, igual, inkluso irakaskuntzan, edo, auskalo zein edaki, auskalo. Ba. Zer za, zein zaio aurkestea gustatuko litzaizuk, Eta zein ez? Bueno, oraingoz zutan blaiekin nahikoa daukat. Eta oraingoz ez daukat bat argi ez da, esateko joba. ba, hau egitea gustatuko litzaizak, edo bestea, ez gauzak nola etortzen diren bitartean pentsatzeko aukera dugun eta gaur egun ba, badakigu lana asuntoa eta nola dagoen ez da ez dala oso erresa saio bat eukitzea, telebistaren mundua ere ez dago oso momentu honean, beraz ez daukat orain dikan ez pentsatuta. Telebistan jarraitzea gustatuko litzai bai, eta bueno, agian igual, ez dakit, antzerkiaren munduan frogatu, edo telesail bat, edo ez dakit. Probatu gauza ez berdina bintzat. Zer moduz sentitu zara mikrofonoaren alde horretan?: Ba ondo jaan elkarrizketatzaile oso ona eukidut, dut beraz nahiko eroso <laughs> Orduan, zer moduz egin dunik elkarrizketatzaile el kar, el bezala. <laughs> Bueno, nik uste dut orain asko ensaiatu behar dezutela, bai, baina egia da zorion du behar lan ona egiten ari zaretelako, bye, jarraitu hor, kazetaritzaren munduan eta zorte hon lehiaketan batez ere, bai? Bale, eskerrik asko. Zuei.